Hemen txenago, ea ze pelikula aukeratu. Txian, lasai, goxo. Imaginatzea aldezu hemen, botoi batei eman da, de repente, telebistako pelikulako aktorea bertan gurekin egotia. Eharra izango zan, Ahir bango ditu. Apa, Joseba, deitu hundaztezu. Ai, ama, errealitate bilakatu da. Han errat, ongi etorri. Eskerrik asko. Placer bat. Berdin. Kaixo lagunak, eguerdion, eta ze sorte, han errat, ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri etortzeatik. Ze gauza eharra dan, ez daku etxien eseri, ozinea jun, eta zuek bertan ikustia, ez da? Magikoa da, ez da? Oso, nire ustez oso magikoa da bebai. Eta Eta? ni asko disfrutetan dut. Bai, eta? Barruen eta kanpotik bebai asko disfrutetan dut. Eta zuentzako nola da hori, interpretazio hori intia, bertan sartzia, jenden paperetan sartzia, berezia izan behar du, ez da? Bai, eta gaina netako jolas bat modukoa da. Orduen asko disfrutetan dut, eta espero urte asko hola izetia. Ezin, behar duen zure jolasa hogi bide bilakatu da, Bai. eta goxatzen naizea, ez da? Bai. Eta puri jantzua, raparran gainian. Bueno, gitxinaka bagoiez. Ondo. Eta, kosinatzen, zemuz moldatzea? Bueno, saiatu ingonaz. Baina aritzea altzea, ose? Bueno, lentejak itxaitxut. Bai? Batzutan. Eta goxua gainera. Baina, saiatu ingo gare, zer urteten da. Gaur zehose berezi ingo deu, kusiko zuek kerre batzuk ingo ditugu, espinakakin, orea prestatuta, gero hau barrun sartzeko, eta saltxa berezi bat, goxatzeko aldi berien. Ados? Superrondo. Adi lagunak ehundoko gonbidatuak gauta. Bueno, lagunak, eta hane, garatuko izuet pausuz pausu, nondik nobeliko gehan, ziazerbak krepa hauek iteko garaian, bale? Krepan masa oso erresa da. Horea prestatzeko, betitea esnia, arrautza eta irina. Eta gaurko osagai berezia da ziazerbak. Eta jarriko jau gatza pixkat, eta hemen dakau itxaur muskatua. Inbiar deuna da, dana elkartu, birrindu, eta horea ondo etortzezako reposo pixkat. Geo, sartai gainean bota, krepa prestatuko ditugu, eta krepoien barruan sartzeko, hemen dazkau osagaiak. Dakau tipulina, dazkau txipiroiak, dakau irugiarra, batzuia, barren gorrik, gaztan krema eta ardo zurila. Hau itoko garaian ibiliko gea. Aurrena, hemen barazki goxatuko ditugu, bertan irugiarra bota, barren gorrik, geo ardo zurila, murrizten utziko deu, eta bukaeran txibila botako ditugu, salteatu, eta hori izangoa barrun sartzeko. Orduan, krepa indaukiko deu, gazta krema pixkat emango jau, barruko nasketa sartuko deu, krepa itxiko deu, eta gainetik botatzeko igutxi balitz saltxa bat prestatuko deu. Saltxa prestatzeko dakau hor. Baitare batzuia, tipulina, sartaian goxatuko deula, bertan gazta urdina botako deu, geho, oliasko salda, murrizten utziko deu, eta bukaeran freskotasun emateko albaka ostok txikituta botako izkilo, eta hori krepan gainetik botako deu. Ados? Superrondo. Bikain. Bueno, martxan jartzeko. Beitu, nik tipulina jarriko goxatzen, baratzuriakin. Eta beste alde, beste tipulina, kremantzako ere bai, jarrikoet, baratzuria mendikan hartuko etela. Eta, zuk adibidez krepan orea prestatzen jungo zea, bale? Bale. Beitu, hemen emateu piloa da, hola. Baina garrapatzezu, birrintzezu, eta esertan gelditzea. Bale, sartuko tamen, sartuko zu bertan, lehendabizi hori birrinduko pixkat, pastatxo ingo zu. Bakarrik. Ez baizu ondo harrapatzen, esne pixka botako jau, bale? Bale. Baina behin horrekin ja, ondo birrinduta dakasunean, ingo zuna da, bi arrautzak bota, geho botako zu irina, eta geho gatza pixkat, eta intxaur moskatua. Nuez moskada. Osua botakot? Ez, Ah, bale. gatza bezala, bale. Osua botatzen mazuk izton zapore pila matio. Bale. Botako zu gatza bezain beste, bale? Gatza pixkat eta oire bai pixkat, bale? Bale. Hemen, eozein kezkada kasula, hemen nago, bale? Ederto. Venga, hoi zure kontu, eta esan dakoa, nik ingoitutena da, bi sartai atea,
Vale. barrukua prestatzeko, eta bestia gaztanan prestatzen juteko. Bueno, hainbeste gauza dituzu, hainbeste gauzakin ibilize azken aldin, zerrekin zaude guantxe, esku artean. Ba, ontxe, asinaz, abesten, bueno, ja, abesten nauen leheno, ez? Baina ontxe berriro berreskuratu dut hori, eta atara dut abesti bat, Broken Things, naukizena. Nola, broken? Broken Things. Zoze buskatu. Gauza apurtutak, Vale. bihotzan Vale. kontu horreik, eta Vale. dramatismo pixka bat bebai. Bikain. Bai. Broken things hori ze izan da, zerbait zuri gertatu zaizuna, o... Bueno, nere Zure mutilagunakin egin bizipenak dut, dira, eta edo? gure bizipenak dira. Vale, Ez vale. elkarrekin bizi duenak, baina Batena bestea baino gehiago izango dira, ez da? Bai, Batena bueno. bestea baino gehiago, edo bilena izan dira. Bueno, bixena igual. Bilenak, ados. Bueno, eta kantu Eta hori. sartzen dena, dana sartukot? Zu, bai, O, sartu. hasingo naz, Hasi eta eta nazu gero- eman golpe Vale, bat, vale, eta gero vale. gainontzekoa sartu. Vale, Baina, vale. betu emateko asko daula, baina gero segituan txikitu zertan Vale, gelditukoa, Ui, ama. Baitu, lagunduko jogun esne pixkatekin izan duen bezala. Vale, igual hobe. Bai, venga, harrapatu. Hori da. Pungo harrapatzen, zu lasai. Eta entzute zaigu, hemen txedakau, bai, zu birrindu lasai. Ba, horrekin, eta ontxe behazinaz Instagramekin lanen, eta, bueno. Vale. Eta Hor, kantu pospozik. hori adibidez, badakazu grabatuta, o bideoklipa egin dago zerbait? Bai, baukeu. Bai, eh? Bai, apirilak batien urten zan, eta Osea, bai, guantxe labetik atea berrilla da, ordun. berri. Ordun aldeu ikusi. Bai, Martxan dakau? Ba, pusketat, ikusiko dugu. Ni hemen entonatu nahi dut. If I feel too young to feel bad, too old to fix again all these broken things. Oh, tell me what's love supposed to mean, 'cause I'm too lost to find the seam that binds our skin. Ei, ane, zegona ez da? bai. Lasaia ez da? Politxa. Pusketa, entzun dut da, zehazki, barruko gauza kontatzen dituzue, baina zenek idatzi du hori, bikotiak, zuk, bilon arten? Bixak batera. bilon arten? Bai. Hasi ginen Oso eta bateratuta bixak. zaudete orduan, ez da? Oso. Ze Eta gauza oso ona. maite minduta. Ze bai. ondo, eta ze garrantzitsua. Ondo. Bai. Eta nola izan zen, adibidez zer dakazue, single abestitxo bakarrikan, o gehiago dazkazue, Ba, diska oingoz- baten bila zoazte, o nola... Oingoz, atarata daukeu hau. Eta zigara beste batzuk bebai idazten, baina ez dakigu zein handikon. Piskat Vale, izan vale. zen, ba, holan, ba, jolas bat modukua. Hasi ginen, eta, ai, abeitu, que bien suena, ¿qué tal? Zure Beitu jolasak eta lan bestia, bilakatzea eta- orduan, ez da? Bai, Ze bai, gauza bai. ona, ze sorteko zauden. Ba, bai. Ondo. Eta, nun baiten abestu dezue, edo eske txintxilikatu dezue, baina tokatu zaizue holtzan baten, nun baiten edo... Ondikon ez. Ondikan ez. Baina, hor dago ideiaren bat bebai. Bikain. Kontzerturen bat eitzeko. Eta, bikotia ere bai, abeslaria da, o musikerua, o... Ba, bai eta ez, zebera da soziologo eta horretaz itzen daulan, baina superrondo abesten dau, kriston letrak idazte ditu, Bai, eta bueno, ba, pixkat hobi be bai. ona. Bai. Eta, nun inspiratze zate, o nola indezu, esatik gauza da kantutxo bat idaztia, elkarrekin jotzia, baina hortikan ja bideoklip ateatzea beste urratz bada, ez da? Bai, azkenien izen zan, pues hasi ginen holan, ba, jolasten eta holan, eta ikusi gauen oso abesti politxa zala, eta esan gauen, tio, goiez zerbait itxen honekin. Hau kaleratu inbiar dugu, ez da? Bai, eta ez dakigu, ez dauku pretensiorik holan de, ez dakigu zerrin horrekin, o zertarako, baina bueno. Baina goxatu ezue, kaleratu Bai. ezue, eta haber zetortzen dan, ez da? Bai, hori da. Bikain. Eta aktore moduan, zerrekin zabiltza guantxesko artean? Ba, hasi bigare gauzatxo batekin, baina eske ezin dut asko esan. Batxie, pixka kontau. Esan aldana, Uf, ez dakite Ez. aldoten esan. Ez, baina dau hor proiektu bat oso politxa eta Euskaldun jendia oso posigarri bida. Bai, Horraino. Osea, euskera zaizea, Vale. Euskaldun jendia gusto garri berba da. Bai, Ze gauza ona. horraino, Joseba. Bikain. Bueno, eta, indituzun lan guztietatik ze? Ibilbide oparu esan duen bezala aizea eukitzen, ez da? Ba, Zerrekin bai. goxatu ezu gehiago, zenekin izan da gogorra. A ber, uste dut igual, gogorrena igual elite izen zala. Bai. Izen ziren 6 hilabete eta lan asko.
Baina gozatu, eske danekin, Baina eliteko horre gainak gero atekirik izizkizun, ez da? Horre Bai. lehen da biziko urratz potoluak izan zen ez Bai, bateko, hori ez zen da? potoruena, bai. Baina, igual esan eske desagertuta izan zen kristona, eta hemen grabetia, brutala. Kristonotza pasagoen, baina super ondo pasagoen, bai. Osea, que igual desagertuta. Eta guain, hoi da, guain esatezu hemen grabatzia ze gauza ona, guain esan bateu euskeraz hemendik aiko zea, baina kanpon bizizea, ez da? Gogorra da ere bai kanpon bizitzea, Oso. gaztezea, kanpoa jun, Bai, lagunak, eta familia, ez da? ja, tio, bai, hori asko kostetan jat. Arrautza botakotzet? Bai, bota bi arrautzak. Vale, bixak? Bai, Vale. biak. Nik hemen botako dut, bat alde batea, Ui, bestea, ama, bestea. bueno, osea, Azala ez zelako bota, sukaldari zanazen, qué desastre. Ondo aizea. Ja, bueno. Bueno, eta ordun ze, gustoa hemen etxian bertan itia lanak, ez da? Hombre, baiet, Bai, kristona. Bai. Nei Madrilet jatazko guztetan. ez, Que hiri oso handitxa da. ja, bere gauza honak eta txarrak bikoiture bai, ez da? Bai. Osea, super ondo pasetan dut, jende super interesantia dau, baina ni gure temen etxean eotia. Ja. Baina askotan balanak area botatzi zu, ez da? Edo... Bai, azkenien lan gehien daukoten lekuen, pues hone honbinaz. Ja. Dana botakotzet? Hoi bai, dena bota. Bale. Baitu, hola, bueno, bizkokin heldu hola jarri, eta hola Bale. tartetikan jungoa, bale? Venga, hori da. Eta, pentsatzen dut hor, adibez, telesai luziak, motxaguak, ez dakit, zerrekin aurkitze zego beto. Adibez, lan luzekin eta hola ondo, ona jozu telesai motxaguakin eta hartu eta pasa eta venga, beste gauza batea, o... A ber, asko guztetan ja denbora auketzu nien, baina bai guztetan ja tolan txikitsua izetia eta jende berrisa ezagutzia, ez dakizu holan. Venga, eske niretako die como campamentos de verano. Ja, Ez dakizu, ja. eta ezagutzu jende super guai, da Claro. super ondo. Gutxi eta zabenien, dala motxadianean gaina errexego da ondo eramatia. Gero ja, Claro. ohitura hartzen juten dira, Bai. berriro honekin egon behar nahi, berriro beste dator. Ja. Ezta? Komplikatu iten dira batzutan gauzak, ezta? Nola zoaz horrekin? Ondo, Oso ondo. Bale, gatza eta intxaur moskatu gota berrezu pixkat, bale. Bakoitzetik pixkat bakarkan. Bale. Bueno, eta pelikuletan, filmetan, ere bai, bueno, horiek bai izaten dira ez dakit. Bueno, filmak gero batzutan bigarrena, hirugarrena etortzen da, baina horre lan potolokin da zaude, ez da? bai, nauen el Club de los Lectores Criminales. Bai. Netflixeko pelikula bat, da, holan... Gaiztuan slasher. paperak eta ondo tortzen zaizkizu, ez da? Bai, Eh? bai, guztetan jat. Hori Hor izan zen... identifikantua sentitzen zea, o batzutan kosta ite zaizu, edo... Ba, ez, baina uste dut, dala kriston askatasuna dauketzula itxeko gauza asko. Eta gauza txarrak eta divertigarriak, eta azkenien, ba, nire ustez, adibidez, Emilia, zala, la villana máxima, Bai. esan super divertigarria. Esan super soro tipia. Orduen, super guai. Eta, sinema ala telebista, zerrekin gehatuko zinean? Ba, igual... Ai, ez dakit. Ja, ja, ama ze baita, zaila ez da? da, Zein gustatzen, ama ja, baita, ja. super zaila. Ja. Ba, igual cinemakin. Bai, Bai, me apetece holako pelikula dramatika, holan super potola. Eta, adibidez hori, esan dizula pelikula dramatika, edo humorezko batean ondo ikusiko zinean, edo beste ez dakit. Beste estilo bateko pelikula batean ere bai. A ber, gustauko jaten pila bat itxia, holan, tipo, 007 holakoren bat, ez dakizu? Tipo, super acción, armak, hau, bestia, osea, me encantaría. Bai, Holakoak, bai, super gustoren gona guen. Horta, igual Hollywoodea jundiarko zea, ez da? Buah, Han gehiago iten dira. imaginau. Ez da kasu urrutila, Bueno, pixkat bai. Bizka bai. Etorreko Bai. dia, etorreko dia. Bai. Mendikan, zenbat urte da askazu. Oita zazpi, eh? Oita zazpi. Zazpi ingitxi. Bueno. Hola, Nik ere ondo? berrogei dazkat, guztet gutxi dazkatela, osea, Ah, que zu super, nola ez super. diaen gutxi goita zazpi. Oso ondo dijo hori. Oso ondo. Vale. Vale, guain, hori kendu, Vale. reposo bat ondo tortzen zaio, eta reposo eta gero, ja, krepakin goitugu. Ningotena da hemen ere, beste tipula gotako eta bi tipulinak, ja, batzu jakin, goxatzen. Eta ja, oinarria indadakao. Barazki goxatu, eta krepa masa ondo jarri. Bueno, Bale, eta honekin? eta hori, Zingot? beitu gola ingo deu, triki, Vale. eta erraskara gotako deu, hori bai erraskara, eta hori hortxe utziko deu, bazter Vale. baten, eta reposo eta gero krepakin goitugu. Bueno, eta orduan, etxea bueltatze zenean guztua, ez da? Super gustora.
eta asko guztian jabainera, noien mutrikulan ere gurasoekin, ondartzara, bueno, mendira, zakit, super ondo nago, super gustora, nire etxien, nire amakin, eta nire aitakin bebai, eta nire izpakin, pobres, barkatu. Eta, bai, super gustora. Lagunekin bebai, eske hemen etortia, eske azkenien etxia da. Ondo janda, ez da? Bai, super ondo, hori bebai. Jendeak hori asko botatzeko faltan, ez da kanpoa jutean nian, da gero etxeko janaria, eta betiko janaria, eta... Ja. Bai. A ber, gogore eukitzea juteko, baino, etortzea nian ere, Bai, ondo bai. egotea, ez da? Bueno, hemen esan deun bezala, lehendabiziko urratzak inditugu, vale? Hemen olio otako bai batian da bai bestian, hau danak dantzan jarri zaizki, botetut ondo batzuk honea, besteak honea, bueno, horrelaxe. Olio pixa gota, honea beste pixkat, hau listo, honi energia emango jau, eta jungo geha erreportaia ikustea, salsamendi baserrera. Ikusiko ze fundamentuak amutikoak, eta, ba, ea zemuzko zia zer badazkan. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, Aitor Urdangarin naiz, Beasaingo saltsamendi baserrin gaude, eta gaur oso gustoko deun barazki batetaz hitz egingo dizuet, espinakaz. Espinakak neguko barazki preziatuk eta ezagunek die, bai behaien zaporegatik, bai behaien propiedade osasuntxugatik. Espinak hauek konkretuki urrin daude landauta eta urritik maiatzea bitarte jasoko ditu. Bitarte hortan espinaka bakoitzetik 4 uzta atako dira, hau da 4 aldiz moztuko deu espinaka berbera. Kasu hontan negutegi barrun daude landauta, maiatz ingurun hauek lorata jungo die eta martxo ingurun kanpone landaketak egiten ditu, hauek lorata juten dienen kanpoko espinaka jaso ahal izateko. Espinakak ekoiztea nahiko erreza dela esango genduke eta 2 gauza nagusi eukibardie kontutan. Alde batetik ezetasun asko daunen gaixotzeko aukera egoten da. Hoi dela eta zeiten deu, saiatzen geha ureztatzen goizeko lehenengo ordutan. Eta gero bigarrenik pulgoiakin izaten da arazoa, eta honen oinarrien egoten da normalen ximor preskogie, ximor berrigie botatzea. Orduan, hoi dela eta egiten deuna da, simaur zarra edo eta komposta botatzen saia hau. Eta horrez gain, bitxikeri bate azalduko dizuet. Espinakak, goen dela 1000 urte, ekarri zituzten arabiarrak honea Persiatik. Hoi dela eta badamazkiu urte batzuk elkarrekin bizitzen. Eta guain, datu zientifiko batzuk. Amarantazio familikoa dala. Horrez gain, erremolatxa eta zelgan lehengusuk dielare esan genezake. Behin bitxikeria hauek azaldute, pentsatzen dut zuetako batzuk ja probatzeko gogarde jarriko zitzaizuela, orduan, esplikako dizuet nola jasotzen deun. Jasotzeko orduan, 2 modu nagusi edo daudela esango genduke. Aukera bat da, banan ostok kentzen jutea. Osto handinak jaso eta osto berrik uzten jutea. Modu hontan jasota, halko genduke jaso, 4 astez behin edo landare berdinetik. Nik normalen egiten detena da, kutsillo batekin moztu. Hartu landare guztie eta azpitik, beran 4 zentimetro utzita, jasotzen dut dana. Modu hontan egiten deuna da, behin jasota gero, 2 hilabete uzten dugu deskantzatzen, eta 2 hilabeten ondoren mozten dugu berreze espinaka edo landare berdinetik. Barazki hauek modu ekologikon daude landauta, inungo pestizidai gabe, inungo kimikoi gabe, herbizidai gabe, eta hoi dela eta eozi moduta lasai asko aldituzue jan. Garbitu gabe eta gordinike, bai. Eta horrez gain, osasunen ikuspegitike, hainbat onura lortzen ditugu, bestelako espinaka baina askoz vitamina gehiago dauzkete, askoz nutriente gehiago dauzkete, antioxidante gehiago dauzkete, orokorren ez. Orduan, hoi dela eta gure lurrentzako hobek die eta zuen osasunentzako ere hobek die. Espinaka landare ia dena jaten dio. Izan ostoa, izan zurtoina. Orokorren oso zapore suabea daukene barazki bada, ia denai ondo egokitzen zaiona eta modu askotan jandaikena ez. Izan gordinik, entxaladatan, salteauta, izan tortilla baten, arrozakin, egositare bai, labene bai, denetari jandaike. Josebak ni baina asko dugu azalduko dizue hau,
Beraz, nik esango nuke joko asko ematen digu barazki bat dala. Hemen dauzku jasotako espinakak, ikusi dezuen bezala goxok bezin osasuntxuk, probatu nahi izan ezko Beasingo plazazpin asteartero arratsaldeko 7:00 itxen deu banaketa, eta hoxe hemen jarraituko dugu fin lanen, ondo segi eta hurren arte. Hau Aitor, gora irezia zerbak, artista hutsa aiz eta jarraitu horrela, bagutzako barazkiarra egiten, ezta? Eskerrik asko, esan bezala, eta urren arte, ore bak irientzutia. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen, barazkitxo hauek, behitu, kolori hartzen hasi dira. Bueno, eta hemen, bestia, kremaiteko, gazta urdinana. Bai barrengorrik eta bai irugilarra bota behar dugu, haundi honta, bale? Orduan, barrengorrik iteko garaian, laukitxotanin. Txortena pixak endu, hor organikoa botatzezu, erditikan moztu, eta badibese bai erditikan, eta gero luxeak aitezu, hola, pusketa bat, eta pusketetan iten dezu horrela. Ederto. Bale? Venga. Bale. Hoi zure kontu, eta nik ingotena da, bairu gilarra txikiture bai, eta gero txibila garruitzen jarriko naiz. Bueno, eta ikasketak. Bakit kriminologia ikasen hasi zinala, ezta? Bai. Bai, hasi nintzen. Urte bat ikasi nauen eta gero ja itxi nauen karreria. Hasi nintzen bigarrena, pagau nauen matrikulia, nire amak. Bai. Eta... Botatu alde oso. Ez, ondiko nez, baina buelta bain bitzet. Ni ez emez bintzat, ez baue bukatzen, igual ez dututen bueltatu arazte, baina patu eta ez bukatu, Gaina izin zan, venga, bueltatu patu eta zanotzen nere gurasuei, barkatu baina esken, oie Madrilera gurot aktoria izan. Ni katxiz lan. Eta, klaro, nere gurasuak zazen, en plan, baina zezabiz esaten. Baina, bueno, ondo urten jat, así que ondo posik. Ondo. Eta, gero, aktore izateko adibidez, ze ikasketa indituzu, zertan, ez dakit, abesten bakizu, ez dakit, abestu, dantzari, ez dakit, zerbait inaldezu kursioen bat, edo Bai, ikasketan bat, edo. hasi nintzen eskola baten, nipentze daut, inbizula 10.000 kurso, Bai. jakitzeko, zu segurosunei, ze funtzionetan dauzuretako, eta hori, orduen hasi nintzen leku baten, eta hortik beste leku batera fan, eta beste kurtso batein, eta holan, eta gero lanien hasi, eta hori azkenien, pues ese... Vamos, Bai, praktika honenak lanian azten dirala, bai, baina beti ikasita zoazenian hobeto da, ezta? Bai, asko hobeto. Eta zerrek lagundu izu gehiena, ikasketa horietatik edo zer izan da baliagarriena erabiliezuna? Adibidez, konfiantzan nigan, azkenien bakizunien zela itxendan zerbait, o zela eldozun, zelan zalen heldu, ez dakit, pues igual emozio batea, olakoren batea, horrekin dauketzu kriston konfiantza zugan. Hori, kurtsuak hori. Eta gero ja azkenien, lanien, no te queda otra. Eta niretako da, holan dauketzu, holan pistola bat buruen, ez akzion, eta ontxe da momentua, eta ontxen bizu, ite sale, ez dakit. Eta horra adibidez, telebistan, batzuk zuzenekoak dira, bestiak esain zuzenekoak, pelikula bat iteko garaian, edo serie bat iten zauden, zenbat biderralde zu errepikatu, zenbat noiz arte daka pazientzia hor zuzendarik, venga, edo oso ondo inbiar da, o batzutan zeanak ingelditzea eta horrik usten da batzuk ez diala inonak eta beste batzuk bai. Bueno, ez que azkenien faktore asko dauz, argisa, hau bestia, figurazio, jende asko dau, eta batzutan bauketzu, ez dakit, 3 bider, 4, 5, bostetik gehiago igual. Gandia urduri jartzen astea. Bai. Eta, normalen aurrengo atetzen eskizu, kostatzen zaizu, o esan dezun bezala, konfiantza hartzen dezunien ja erresago juten dira gauzak, edo? Batzutan, bueno, nin lehen esaten hauen, soy chica de la tercera toma. Baina ontxe ikasiet lehenguen batzutan inbizula. Orduen ez da hirugarrena. Eta, bueno, hori, esan dut zutena, batzutan da, dauketzu pistola bat olan, bueno, niretako ez, ni pentseta dut. Eta oin izen bidala momentua, eta jazta. Eta urten itxen da, nik uste dut itxin bia zehala. Fluir. Eta horra adibidez zaienak zer da, azkenien gidoiak ikastia, buruz ikasi behar dituzu, bakizu telebistan batzutan badaola, bueno, flexibilitate pixkat, hor gidoi badaonian, askotan esan beharko zu esan behar dana, buru elarrita hitzak dian bezala, ezta? Bai, ala da, azkenien hor da, gidoi bat eta pertsona bat, hori idatzi da, orduen,
Eta guk hemen esaten dugu, gidoilari gauza bat esateu, zuzendari beste, eta gero nik beste gauza bat esate, eta venga, aurre, ite hemen. Claro. Venga, erreta aurre adikoa, eta gure, bai. Batutan aldo zuen, baina nik uste dut, gidoik bat badauela eta segitu inbizula. Eta gero bai, aipatu ezu, adibidez, desagertua intzen dula telesaia, eta hor bizkuntzetan iten zen dutela. Bueno, hori izan, Zein da zure ama hizkuntza, euskera o gaztelera? Eski amakin itxot euskera eta itakin itxot erdera, Ja. orduen bisak. Eta orduan, lehendabizi zein nitezan, euskeraz o erderaz? Normalien itxoen zan euskeraz. Euskeraz aurrena. Bueno, bai, batzutan bai eta beste batzutan ez. Azkenien zauen direktore bat, zala, Bartzelonakoa eta ez zauen euskera ulertzen. Zer da? Benetan? Orduen berakin, klaro, Eta baiezkoa berazko zenek ematen partia zuen. itxen zauen berak. Ezakat inolako Eta gero euskerakoa itxen zauen jabik. Vale. Orduen, klaro, batzutan berak esaten zauen, ¿qué han dicho? Jonek eta zuk hitz egin Eta duzuen porque ez zauen ulertzen. Eta batzutan pues, itxen gauen erderaz leno edo euskeraz. Baina soramena, kristona, porque azkenien nik ez dut euskera batuan hitz egiten. Orduen, niretako euskera batua oso arrarua zan. Eta, bueno, sin más, baina zan soramenaz. Azkenien zan, bale, korten, ontxe euskeraz, eta ontxe erderaz, eta ontxe, ja, nekizien. Eta guain igual zaizu adibidez, interpretatzeko garaian erresago ite zaizu euskera zaizanean edo erdera zaizanean, edo guain igual ja karrelia hartu zu eta erderaz nahiago zu, edo... Berdin jat, baina euskeraz gozoa guanaz. Eta justo ane nere Hizkuntza pertsonaia... behar egoxuo da euskera, ez da? Ja, askoz bere izau. Bai. Eta ane pertsonaia Bai. oso goxua zan. Bai. Orduen euskeraz itxen hauen modu batera, eta gero itxen hauen erderaz eta esaten sostien. Baina ane, berdin! Eta esaten hauen, eski no me sale. Osea, ez da berdina. Jat urteten, ez naz hain goxua erderaz. Eta hori, baina bueno, igual. Eta hor itezen unanen pertsonaia, eta Emilian pertsonaia itezen unian, justu kontrakoa zan, ez da? Guztiz. Eta eroso sentitu zinean. Bai, super. De hecho, Emilian pertsonaia erresaua izen zan neretako, ane baino. Bai, Bai, bueno, goxotasun hori kosta huitzen jaten pila bat. Pila bat. Osea, nik esaten hauen super goxo, eta esaten sostien. Ane, egin goxo. Gehiago, ezin do gehiago. Eta bai, hori zaila izen zan. Eta noiz hartu zen duen erabakia, esatezu, Madridean joa. Eta zergatikan. Ez dakit oso ondo zergatik, baina izen zan grosen, Bai. nauen unitik urtetzen, eta hartu nauen telefonoa eta esan nauen, eske me boi, noie, eta esan hotzen, ama, noie Madrilera. Ez dakit zegatik izen zan impulso bat. Nina oso impulsiba bai. Eta izen zan impulso bat esan nauen, eske banoie eta jazta, ez dakit nola, baina fani minaz. Eta Madridean, baina zergatik Madrida, oso lotuta zenukan, lan ben bat Bueno, zenukan, azkenien Madrid, kastin asko dauz, lan gehiago, kurso gehiago, bai. Eta bueno, ez dakit. Hola urten jaten. Ondala zenbat izan zen erabaki hori. Oindala 7 urte bai. Eta ezer lotu gabe, ezer nukanan ezer lotuta, SB. Ez lagunik, ez SB. Esan hauen, noie eta banintzen bakarrik. Eta gogoratzen zehazen izan zen lehendabiziko kastina nintzen duna? Bai, eta gaina izan desastre bat, osea... Etzan aurratea? Claro, nola urten bizan, keba. Izen zan para 30 monedas, ales de la iglesiana. Eta izen zan kriston desastria, superrondo pasau nauen, baina, bueno, esan hauen mega berde. Orduen esan urten, baina superrondo pasau nauen. Eta, bueno, ya está. Eta nola izaten dia kastinoi adibidez, hor filtro desberdinak pasa behar dia, ez da? Bai. Eta zenbagarrenaino iritsi zinean, nola izan zan? Lehenengoa eta listo, eta etxera. Bai, eta etxera eta jazta, sin más. Baina eski oso desberdinak dira. Batzuk itxosu self-tape, adibidez zure etxien grabau, eta beste batzuk... Self-tape guri itzein normal, self-tape, bueno, zuk itxosun kastina zure etxien, zu grabeta oso zure mobilakin, eta sin más hori. Eta beste batzuk, 10.000 fase. Osa, ni pelikula... Zenbat kastin indituzu adibidez, azkenengo, ez dakit zenbat... Indituzu igual zenbat lan, 4, 5, 6. Bai, eta kastin... Eta hori zenbat kastin inbiarria. 200.
Bai, Gutxienez, bai, asko, Claro, bai. jende pentsatzeu hor, Pila bat. akute zehala eta lana emate eta hau dijuala Ke como ba. viento en popa esateana, no? Baina hor, Ez, askotan ez da ezetz asko, eta atzea pauso asko, eta... Hombre, Eta askotan pila igual bat. kastinak aurrera jun, da gero usten dizunean ja hemen hiru gelditze gea eta emateu ni naizela, eta taka, venga, etxea. Nei pasau jaten Nola, urte gero baten, neharrita etxea, o nola ematituzu momentu horiek? ba, negar eta jazta, una lloradita y a seguir. Bai, Oza, nei pasau jaten urte baten, izan nintzala la eterna segundona. Eterna Benetan, bai, oza, esan beti, gauzen bi. Eta beti izan bestia. Eta nizaten haber, es que no me van a coger. Es que zeatik ez. Eta, bueno, eta gero ja urten itxen da. Baina, es que jarraitu inbizu, eta izeten, osea, cabezona máxima. Bai. Bo, bizitza danian bezala illa, ez da? Bai. Bai, Hala da. baina, bueno, olako momentutan, ba, ez du erreza izan behar, zatikan, esatezuna, gaina etxetik ganpo zaude, horreta zaude, esatezu, venga, bigarren, mekatxiz lamar. Nik urrezko Bai. domina behar detela, ez da? Heavy, nik esaten hemen, es que lo dejo, es que ez da gure geixau, noien eretxera. Eta, bueno, urrengo gunien ja, paseta, sin más. Bueno, eta horietatik lehen lana, zein izan zen? Lehen da bizikoa ja lotu zenduna. Disney Channel. Disney Channel. Channelen inauen programa bat Mickey Mouse Squad. Ona. Hola, nunbentzako. Eta super divertigarria bai, porque itxen gauen holan jolasak, tal, na super kompetitiva. Orduen, klaro, niretako, lo más. Eta ez Eta da hori lan izan bat luzaruan iraun dizuna, normalen izaten dira zita bukaerakin, edo... Bai, hasi nintzen, ingauen uda baten, temporada bat, eta gero ingauen beste denboraldi bat, urrengo udan, eta listo. Eta Sin más. hor gelditu zen. Eta Bai, bea hor bukatu gelditu intzan, zen. edo beste norbait sartu zen, edo... Keba bukatu intzan. Bukatu intzan. Programia bai. Eta horren ostien hasi nintzen ja, ba, Netflixeko pelikulakin. Eta ondo. Esan dezu Netflixen, da hori zenbagarren etorri zen, no? Zenbagarren izan zen, o... Buf, nola izan zen hori? pasakitz. Igual pasauzan urte eta piku, Bai. bai, pasauzan, eta justo inauen casting bat hori, inauen self-tape bat neretxien, eta... Self-tape, badakizu Eta, sin más, jaso nauen deia, sauz barruen, baina barruen, en plan, urrengo fasien edo barruen. Eta sauz bien, barruen, en plan, enbioso su pelikula, y en plan, ¿qué? Eta, claro, brutala izan zen. Zenbateako lana izan zen hori? 3 hilabete. 3 hilabete. Bai, 3 edo 2, bai, hola. Bai. Ondo. Bueno, lagunak hemen itzein da, bagoaz aurraka, behitu hemen. Gazta urdinean krema, martxan dakau. Ikusiko da, hau dena murrizten danean, agian berrinduko deu, edo agian bakarkan albaka bota bertara, eta listo. Uste berrinduko deu eta fin hautsi. Eta hau da, krepan barruan dijoana. Falta zaiguna da, pixkat murrizten utzi, behitu, gauza ingo deuna da gainea, eurre emango jot, energia hartzeunean, ardozu jautako jot. Eta hori da nahiko erregozita da honean, gio azkenian, botako ditugu txibilak eta listo. Gatza pixka bota berdiot. Botako jot bai honi, baina horrei ez. Hori giot astatu ingo dut, eta gero, sosito balin bado botako jot, baina baina nola murriztu behar duen da, gazta urdina dakan, Claro. gatza botatzen behar, guain sosito da, gatza botatzen duzu, eta gero murrizten danean, Vale. ba, fuerteago jartzen da. Bueno, eta hau, bidera duta dakaunez, jungo gea, hane, beste reportai bat ikustea, bale? Glutena jaten dezu? Bai. Bueno, batzutan, jendean nahi izateu, bueno, ezin du jan, eta horretako jungo gea, irrika gluten free. Eta beti teizkigue kiston errezetak. Gaurkoan kiston kukisak inditu. Oazen ikastea, eta ikusi guzue, kukisak bat glutenik gabe. Ezin dundantzako, ezin hobe. Eta guretzako, ebai honak. Kaixo Joseba, ni Ainara Basolo naiz, irrika gluten friko arduraduna eta sortzailea, eta gaurkoan errezeta berezi batekin gatorkizue. Guazen! Bueno, gaur ingo dugun errezeta izango da armendola kukiak, o almendra kukiak, eta bueno, gaur erabiliko ditugun irinak izango dira armendola, almendra, edo arroz irina. Oso garrantzitsua da gluten gabeko munduan irinaren konposizioa, eta bueno, gaurkoan hone biak ekarriko ditugu. Errezeta honen osagaiak izango dira arbendola irina, arroz irina, panela, arrautza, olioa, legamia eta txokolatezko pepita.
Errezeta oso erresa da. Lehenengoko elaborazioa da masa egitea, eta masa egiteko erabiliko ditugun osagaiak izango dira almendra, arroz irina, panela eta legamia. Glutenek ezin duenak jan, irin mota desberdinak behar ditu eta irin horrek ez dauke indar bera. Orduan gaurkoan gure konposizioa almendra irina eta arroz irinarekin egin dugu. Eta gaurkoan, erabiltzen duguna gozatzeko panela izango da. Azukrearen munduan osasungarriena. Danak ondo nahaztuko ditugu eta gero arrautza eta olioa botako dugu. Kasu honetan, olioa eta bai arrautza esponjosiadea lortzeko erabiltzen dugu gure kukietan. Nik iten dut gluten gabeko gozokintza osasuntxua, eta nire semeari diagnostikatu ziotenean zeliakoa zela, gero niri diagnostikatu zuztien, arrez gero gluten gabeko gozokintza osasuntxuarekin hasi nintzen. Obradorea montatu neban, irrika gluten free, gozokintza eta okintza kilometro zero eta ekologikoa. Eta gero gainetikan, txokolatezko pepitak zaporea emateko. Nik erabiltzen duten txokolatea oso puroa erabiltzen dut. Kasu honetan, 80%. Hurrengo pausoa izango da eskuak uretan busti, masa hartu, bolatxoak egin eta bandejan utziko ditugu bolatxoak. Zapaldu pixkat eta labera sartuko dugu 180 gradutan 10 minutu. Animatzen zaituztet kuki hauek egitera etxean, oso erresa da, gluten gabe eta gainera osagai osasungarriekin. Gure kukiak labetik ataratakoan gertu egongo dira eta bizkotxo bezala geratuko dira. Hemen gaurko gure errezeta, irrika gluten friko kukiak, eta animatzen zaituzte zuei ere etxean egitera, eta agur bero bat, eta hurrengo arte. Hau Painara, eta gora zure errezetak eta gaurko kukizak zeitxura, Ai ama, hurrengo ere zaio ongo gea, ikasteko prest. Guriakin jarraitzeko, behitu nola murriztu zaigun hemen, batzuia, tipulina, irugilarra eta barren gorrik. Eta ardo txorrota bota dio. Hemen guen bota ditu txibilak, eta 2 minutuan listukiko dugu. Vale. Halko genuen gazta krema berta bota, eta hemen krema ontzeko batin krepa betetzeko, baina krepan emango jo gazta pixka, gero jarriko dugu, platera hartuko dugu, eta gero gainetik botako dugu, prestatu deun... Saltxa. Saltxa, zer dena zen, haber goratzen zen, gazta ba? Gazta urdina... Oso ondo, gazta urdina, eta zekan tipulina baratzu dira, eta indeuna da, krematu. Salda pixkatekin murriztu da, eta gero botako dugu albaka pixkat, bale? Zuk birrindu, eta gero demora inbakazu albaka txikitu, eta bestela nin txikituko eta albaka. Eta hemen krepakiteko, aurrenengoa normalian, koste itea teatzia ondo, peatu itea, baina saiatuko gea ondo ateatzen. Ez da zer gertatzen, lehen da bizikoa peauta galditzen bat, ez bada ateatzen, hurrengoan ateakoa. Gurin pixkat ematen deu, botatzen deu, hemendikan masatxua, ez du oso potolua egon bihar, orduan iten deu bota, eta hola zabaldu. Vale. Usten deu pixka lehortzia, eta pixka lehortzean dian, tak, vuelta ematen jo. Ze guai. Vale? Venga, bagoaz. Eta lan guzti hauekin da gero, balda o baten bat esatezuna innaiko zendula, oze gustatuko izatitun izatea zure hurrengo hobia jolastu eta goxatzen jarteko eta gaine, tak, diru pixa dira hasi. Pelikula musikala. Bai, Nere ametsa da. Vale. Brutala, tipo Mamma Mia olakoren bat, niretako izango zen, brutala, bai. Eta, orduan ze, abeste asko gustatzen zaizu, ezta? Horrekin zaude buru belarri, ezta? Bai, horrekin dagoen. Ona. Osea, que bai. Eta musikala orduan ze, pelikulan, esan zerkia, ezta? Bai, osea, gustauko jaten bixetan, baina pelikulan igual, hobe. Bai. Vale. Iepa, ikusi aldezu. Jo, superrondo, Iepa, ondo behatu naiz. Bagoaz. Eta, oiek, tinglau beharra izango diabolako musikal bat grabatziare bai, ezta? Baietz, izango dala, baina me metia de cabeza. Bai, Tinglau horretan, bai, klaro, baietz. Eta, oain arteko erronkaik haundilena zein izan da? Bi hizkuntzetan grabetia. Bai, Jo, baietz, bai, kriston soramena da, eta bai, hori izango zen. Hola itea, Tak, bat hartuko ja, eta inda dakaunean, hemen jarri,
Tataka, buelta, kanpora. Hau kriston usaiona. Goxua Dauko, daka, Buah, Gazta pasada. salia zea. Bai, oso. Gazta urdinea ere, bai, bere Total, ikutua asko urtean daka, jat. Ondo. Bueno, eta horiek guztitatikan, lanetatikan, gehiena goxatu ez un momentua zenekin geldituko zinen. Eliteko deiarekin. Bai, Hori izen zan, brutala gelditu nintzen, super pilauta gainez, que inauen astelenien kastina, eta deia izen zan, asteazken o ostegunien. Eta, oza, enauen espero. Eta ikusi nauen nire reprian zenbaki hor, eta zan nauen, ez dut hartu bier, no me atrevo. Zan nauen super gagauta, eta azkenien hartu inauen, noski, eta justo momentu hori. Bai, Ze ona. oso momentu politxa izan zan. Bueno, honekin nijoa, hau txikitukoet, eta indezun esperientzia guzti hauetetik zer egin gelditzea, ze ikasi ezu gehiena. Ba, lehen esan dut zutena, hau jolas bat dala, eta disfrutetia dela garrantzitsuena, eta bai horrekin geldituko nintzen. Bai, Bai, Claro, gaina disfrutetia eta gozatzen ondo zaudenean- pasetia. Hobeto ateratzen dira gauza, eta kanpokoak ikusten du goxatzen ari zela, eta hobeto egiten dira gauzak, ezta? Bai, gozatzia eta superrondo pasatzia, disfrutona total, bai, hori. Bueno, eta lehen esan dezu, lenteja osonak dituzula, baina adibidez, egun berezitan, laguna dejo zure etxea, eta lentejak ez dizkiozu prestatuko, ezta? Ez, itxot arroz negro. Arroza beltza, Bai, arroz beltza. Eta itxot be bai alioli, kriston alioli itxot. Bai, Osea, dauz super gozua. Eta zeiten Hori duzu, bai. baina maionesa baten bezala, o algo, olio, mortero, nola Ez, prestatuta? maionesa bezala. Vale. Bai. Bueno, Motzu hau zoriau. txikituko zu? Venga, vale. Venga, txiki, eta gaztan kreman barroa Honekin? sartuko zu. Bestiakin Betu, igual hobeto. Trukotxe bat emango izut, Bai, perexia mesedez. o albaka o zerbait txikitu ere zunean, boloatxo bat itezu, Ah, vale. eta mosten dezu aldezun finena. Vale? Vale, Eta vale. hola ia lan guztia inda dago. Ikustezu? Claro. Zeratik, jende azte hola ra, eta gero lauki horiek denak mosteako, gelditzen da ja papilla bat inda. Bueno, hau itxaldu dut ja, listo da gaula. Honi, huelta emango jot, eta ni uste bi krepa hauekin, nahikoa da gaula. Hau betetzen hasiko naiz. Hemen krema, eta gero betegarria, eta gainetik saltza. Da nahi da gau. Bueno, eta han gazte izan da, eta olako arrakasta, eta puri-purian ibiltzia, ze presioa sentitu duzu, edo etxene bai, zoz esan dizue, edo ikasketak utzi, eta gainea lanian hasi, Ja. olako lan, lan polita, eharra, zateko ondo irabazten dela ere, bai, ezta? Baina ez dakit, gora bera askokoa Bueno, ere, gora bai, bera asko dauz, baina, bai. Me ez dakit presio ez sentiru inoiz. Osa, nire bizitza berdin dau, jende berdinakin itxeitxu gauzak, ez dakit nire lagunak dia... Esa, dana normal dau nire bizitzan, orduen Ja. ez dakit ez do presiorik igerri. Dana ondo orduan. Bai, Goxatzen. ni super normal nau, oza, azkenien niretako, esate oso ez, super arrakastatxu eta bestia, eta nire bizitza berdin da, oza, Ja. nik ez naz horrekin identifiketan asko. Eta kaletikan ezautzi zuenian, eta olakotan Ai, bai, hori bai, zaizu. Super urduri jartzen az, te lo Bai. juro. Bai, super lotxatu da, klaro. Eta super arraru azkenen, ai, anei algarin argazki bat hau eta bestia, eta ni, en plan, argazki bat, bai, ziur, ez dakit, ai, super txarto pasetan dut. Eta nun eskatzizkizu, Euskal Herria etortzen zenean argazkita gehiago eskatzizkizue, edo gehiago gertatzen zaizu hauan Madrid aldian eta zaudenian? Ba, amen eta Andaluzian. Madrien Bai, ez hainbeste. Madrien usto jendia Ohituta dauela dago. super ohituta. Ja. Bai. Baina amen eta Kordoban, zen nire eta Kordobakua da, Bai. orduen batzutan faten hasenien, bai. Kordoban eta, bueno, arrasaten ez, porque arrasaten ja. azkenien arrasateko Han ese arrot, ez da? Bai, oza, sin más. Baina, Bueno, amerrot, bai, baina bai. herrikua. Bai, hori da. Bueno, launak, hementxe, indeu, gaurko errezeta. A ber, baki txiki bat emango jogo jartzeko, hola osoikan jarriko dugu. Baki txiki bat emango jogo. Venga, barruko ikusteko pixkat. Jarriko dugu horrela. Vale. Beste hau ere bai. Horrela, adibidez. Polit, super Badijoa, politxa, me badijoa encanta. txerreki txarraka. Bueno, Hola, eta ondo? hau, ezin hobe. Barrun sartuko Super deu. Dena barroa ondo. Eta honekin, bukatzen dugu gure errezeta gainetik botako jau. Eta bagoaz. Bueno, eta horra ziren galdetu izutenean guantxe esku artien zerrekin zauden. Bat esan dezu, zabiltzala bakantuakin. Bota Bai. ikusi deuna hemen danok, pusketa bat.
Eta gero esan dezure bai, sare sozialetan da hortza biltzala, ez da? Bai, Instagramekin gehiago, asina soin, eta bueno, olako publizidadiak eta olakoak itxen. Eta oingo superposik, ze... Eta Instagramen hori, adiz, zenbuz eramaten dezu hori. Hasi nintzen, txarto, Bai, ze zan pixkatarraro neretako, baina ontseia superrondo, eta asko guztetan jatasko disfruten dut. Bai. eta denbora asko dedikatu behar diozu, sare sozialai eta... Bai, eguneroko lana da. Bai, ez da? Bai, baina guztetan jat, hasi que posik nau. Bueno, ba, Ane, mil esker etortzeagatik, Zuri. ogore bat, zumin izatia. Hemendak hau, ointxe, zelako elkarrekin indun platerra. krepa, Ane, jarraitu goxatzen. Mil esker, zan bezala etortzeagatik, eta jarraitu hor puri-purian, olatuan. Ados, agur lagunak. Agur.